Kobazulo batean sartzea gauza zaila bada, are eta zailago prailea itzen sartzea, mendia ustiatzen duen arrobiarekin dagoen liskarra delata. Gaur azkenik Kobazuloan kamerak sartzea lortu dugu, eta bertan arantzadi egiten ari den lana tokian bertan ikusi ahal izan dugu. Indusketaren azken egunetan daude, baina orain arte atera dituztenak ikusita, prailea itzen Neandertal gizakia bizi izan zela ziurtzat jotzen dute. 40.000 urtetik 1.000 urtera arte atzeraka jonda, ez? Orduan gutxi gora bera, garai hortako tresneria da. Gaur egungo lurrazpian eta ile itxita dauden galerietan ari dira lanean. Kobazuloa barnealderantz luzatzen dela eta altxor gehiago izan daitezkela uste dute. Ziur daude gainera orain 15.000 urte inguru txaman edo azti bat bizi izan zela lepokoak aurkitu ziren lekuan. Gaur egungo lana ezagutu eta arrobiarekin dauden arazoak jakiteko legebiltzarkide talde bat izan da diputazioekin gaur prailea itzen. Behingoz, soluzio bat eman diezaiotela afera honi eta jarraitu dezagun ondare hau deskubritzen, ikertzen eta ezagutzen. Gaur egun praileizko Kobazuloak duen 50 metroko babesgunea 100 metrotara luzatzea eskatu diote Eusko Jaurlaritzari bai Debako udalak eta baita Gipuzkoako Foru Aldundiak ere.